Ez du saioarekin zerikusirik ilazki, baina hasi aurretik askatu gara daukat, aitortza personal bat, mania bat. Bale. Ateak, etxeko ateak eta, zinitut zabalik ikusi. Egiten naiz, asko urduritu orduan, txeka bat erlaxatzeko, hasi naiz tai chi egiten. Orduan egiten ditut orain, ateak zabaldu, tai chi. Hori esan da! Aritzen da, Joseba, zuek ondo? Bai. Bai. Zuek handik urruti apur bat baina, bueno. Ja, bueno, baina urrunt zaude eta gertu sentitzen zaitut nik. Oriona bestiak, 6 saio. Urrun, miluzeko biblibean, urrun zoazte aurrera, 783 euro irabazita. Sekretu gehiago, badakigu Joseba DJ Josef dela, Aritzek 5 urte egin zituela atzerrian, pero bai gehiago oraindik aitortu ez duzuenik, nik mania bat aitortu dut. Zuek, horrela? Zerbait? Txalo bero bat! Ez dute? Ez daukate sekreturik! Perfekzioa da. Dena zabalik. Dena zabalik. Ondo. Bisotza dana. Baia zabali dauen ateoietatik zakua sartzen den gaur. Kaso bai? Bai, bai. Kusiko dugu? Animo, zorte hau mikote. Uxu eta Maialen zen moduz, neskak. Ondo. Bigarren eguna, gure neskentzat klasekideak. Bai. Zemakarren kursuen? Lehenengoa. Lehenengoan. Bai. Itzulpengintza eta interpretazioa ikasten. Hori. Hasi zarete eta oso girona klasean. Bai. Danok lagun? Bai. Nahiko. Gitxi gora bera. Momentuz. Bakoitza beretan lekin, baina ondo bai. Ondo, dirurik ez momentuz, baina leierako prest, bai. Haupa neskak. Eta bikote berri bat gurean, Ibon eta Iratxe algortarrak ongi etorri. Eskerrik asko. Zuek ere, bueno, institutuan elkarra ezagutu eta arrezkero lagun minak, ezta? Bai. Bagarri. Noren ideia izan da hona etortzea? Ibonena, esan du Iratxek. Eskuarekin, erakutsi ezer esan dabe. Zue, haze kurrikuluma dituzuen, Batu barra dago, Ibon, sorkuntza, diseinua ikasi, ilustratzailea, diseinatzailea zure estudioa daukazu. Bai, momentu honetan bai. Nola du izena? Sekula. Sekula bai. estudio, eta asmoa da nola baita hemen, dirua lortuz gero, proiektuari bultzatxo bat ematea, ezta? Bai. Sekula estudion, beste zer egiten duzuzu? Ba, ikastaroak emon, eta gero freelance bezala ibili, pero Freelance batez bezala. ere ikastaroak. Bale, bestalde, Iratxe, historian graduatua, master bat ere badu museologian, irakaskuntzan, atzerrian ibilizara Guggenheim bekarekin, zer da, hau? Ze ondo, Iratxe? Pues denetarik. Museologian zer lantzen da? Museologian, museoak nola diseinatzen diren, testuak nola egin, hezkuntza parte bat ere badauka. Hau, akaso museoren batera eramango duzu zuek zakua? Agian. Zakuaren atzetik etorri zarete, seika edo zein asmoa? Bueno, Ondo pasatzen, ezta? Bai. ondo pasatu. Esperientzia bizi, bai, ondo pasatu. Algortar humilak, ba, omen daude. Horretara bat danok bidean ondo pasatzera zuek, torri, asteragoaz. Ondo, Eta itxi apur bat. Ederto erantzun eman da. Beitu ze erantzun ditugun gaur, lujozko erantzunak. Mikel Aboa, Olatz Salvador, Zea Maiz hemendikat, Kenzazpi Zetak. Gu galderak egin erantzunak, hor dauz? Hori euskaldune da, Aritz. Bai, ez da. Zetak. Erretaka. Pellok nola esaten du, matez ere pellok. Guazen denbora. Txoriari egoak ebakitzea, pentsatu zuen. Mikel Aboa. Txoriekin ez, xoriekin dira mintzo hauek. Hemendikat. Zetak. Lokarriak korapilatzen, trebea da oso. Olatz Salvador. Laboaren kantaztarretan agertzen naizela esan zidaten. Kenzazpi. Ai. Kaixo Idoia, irakurri duzu idatzitako eskutitza? Hemendikat. Eztok Amairu barru-barrutik ezagutu zuen. Mikel Aboa. Gaztea maketariak eta irabazi du, Zetak. Zea Maiz. Ez. Ilargiaren argia ikusteko, itxunagoela, esan ez dit ba. Kenzazpi. Urtero udaberrian sartu garela gogoratzen digute Zea Maiz taldekoek. 6, zuzen erantzun da, 60 puntu berazikote. Usu eta Maialen, zeuen guztokoren bat egongo demetik. Bai. Zein, Maialen? Zea Maiz. Zea Maizale. Bai. Zutxu? Bueno, tartekan zutet, baina gustantzat. Oso ondo dau. Zein darra iorak, Guazen neskak. Usu ez eguazi? Bai. Eguzkiak gailurretako elurra urtzen duela esan dit meteorologo honek.
Mikel Laboa. Oraindik ez da iritsi, baina iritsiko da noizbait argiak jarraituz. Ken Zazpi. Elektrizitatea dira, beraz, kontuz kalambrekin. Hemendikat. Zea maiz. Egun alaitu didate, nire garaia orain dela esan didateta. Hemendikat. Mediku kontuetan, beratrebeena. Mikel Laboa. Medikoa zen. Ezpat hartu eta joan dira txalupa batekin itsasondora. Hemendikat. Haien sorreraren lekuko izan zen Errekalde auzoa. Zea maiz. Bilbon, oso ondo. Gorrituta nago, musu bat eman dit larrunen. Hemendikat. Zetak, erromantikoa da. Musu bat larrunen. Bai, zo polita dira, Horko Bai. erantzunak eta definizioak oso ondo. Beste 6 zuek, 60 puntu. Ibon eta Iratxe, ematen bat gustoko bereziki, emetik? Hemendikat. Bai, Emendiko, Ibon, oso ondo. Iratxe, Nintzako Ken Zazpi. oso ondo. Ia sorti erauen, Ibon, Iratxe, venga, puntua pilatzen hasiko gara, guazen denpora. Komisaldegira eraman dute ilargia lapurtu duelako. Ken Zazpi. Zu lasai, zure zauria berea ere bada. Zetak. Postasun handiak besarkatzen du gaur. Olatz Salvador. Zea maiz, eskaren ez gu, bera da. Ken Zazpi. Olatz Salvador, komiketako pertsonaia lo dagoela adierazteko jarriko dizkiot. Zetak. Oso no, azken aldia Berramun Martikorenarekin ikusi dut sarritan. Zetak. Iki milikiliklik hitza erakutsi zigun. Mikel Laboa. Joko Ona podcastean entzuten ari naiz oraintxe bertan. Hemendikat. Olatz Salvador, Pasaiako herritik ekarri digu notizia. Mikel Laboa. Oso no, Rosalenekin ikusi dut lehen. Oso, begira, mania gutxi hemen, taitxi gutxi egin barra Oso dago, dena ondo. oso orekatua, beste 60 puntu zuentzat. Eta, Eta musika kontuak. Edo kantu kontuak, bintzat alde batera utzita, isil-isilik orain. Ardezala lekua. Aritzek, hola ez. Ia ba, ondo hasi gara, eutxi horri. Lau kontzeptu, denbora. Zeu, gangorra, kresti, oilarra, punki. Bai? Bide bat, kalea, Gero? gurutze gorria, kalea. bai, Vale. Zebra bidea, kaleko erraxak ez da izan zaizu. Bai, baina zer da hori? Ah, gurutze bidea. Bai, bide urutzea. Bidea gurutzea. Gurutze. Buah. kurse bat. Vale. Beste marrazkia orain. Zanaurixe, zanauri bi, ez. Bueno, Palilu. ez, begiratu ondo. Ah, bai, surf. Kaiak. Baina zer da hori? Padel surf. Olatua, marea, Ez. Kusi ondo? tabli, taula. Ez. Ez? Uretan, flotatu. Zerraza. Dale. Jan, zeo zer, janari bat, motorra, makauto, eramateko jatekoa. Bai. Janaria. Nor da? Eramateko, jateko eramatzailea, repartidori, Bai, oso ondo. banatzailea. Josebak era guztietara emate ditu erantzunak. Katamarana falta. Boa, neban igarriko. Ja, uretan ibiltzen da, Baina ondo. bi aldetxo horiekin. 3, hau pasuek 60, oso ondo. Zue Maialen, lehen kantuekin eta fin. Bai. Mintzioka beste beste. Bai. Eta leku hartuko du Maialenek. Bai. Ez da? Horrekoan ere ala aritu zineten behintzat. 60 puntu momentuz, oso ondo dago. Ia beste zenbat, arrantzatzen ditugun. Denbora. Olatua, itsasoa, marea, igerilaria, lehenengoa, kompetizioa, igeriketa kompetizioa, itsasoko igeriketa kompetizioa, Bai. Igerik eta lasterketa, bai, itxasuan. mendia, mendikatea, raf, Egin zeo zer, Maialen, keinurik ez. Zer da hori, Uxue? ez zaitateatzen, motorra, igotzea, mendia, mendiko motorra,
Eta zer da hori? Motocross. Bai. Dirua, Bai. dirua sartu bankua, txampona, Zer da hori? txampona sartzeko makin... Ez. Diru kutxa kaja fuerte bat. Ah, bale. Baina ondo? Ai. Maialen urduritu da. Zema dimintzio, marrazkietan ere. 2,40, neskak, oso ondo. Eta ez karagu inor hemen lehiakidei presiorik eta eragiteko, baina... Tarteka gai. Ibon, diseinatzailea izaki. Arrazkitxo batzuk egingo dituzu? Bai, ez da? Eta Iratxe, aldela zuk ere asmatu. A ber. Eta gero, zuk ere zabalduko duzu museo bat. Marrazki bertan jarri. Bai. Guazen puntu bila, venga, denbora. Ja, marrazki bat. Pistola, arma, sua, tiroa, bala. Ez, zer da hori? Kaskillo, eskizketa. Ez, baina... Begiratu ondo? Zer da? Zer ikusten zu? Pistola bat. Vale. Bai? Eta zer gehiago? Eta zu eman dio. Ez da sua hori, Ez. Zer da hori? Buruko mina, gaizorik. Soinu asko. Ondokoa. Zu artifizialak. Zer dauka? Buruko mina. Vale. Eta beraz? Zer da? Flashartzeungatik. Argazkiak. Nolako buruko mina Iratxe? Ai, ama. Izen bat auka. Ez dakit. Aldatu, Ibon. Bai. Amarraztu, bizkor? Bai, hitz egin, eseri, zita bat, first date, korbata, dotore jantzi. Torribon, Estima. dan elkarrizketa migrainak, buruko minaren gaixotasuna behar Eta genuen. ur pistola bat, ura zen, urtantak margotu ditu, Vale, ez ditut horrekin tantak bete du. Tira, marrazkiak, performantzak ondo, baina punturik ez dugu lortu. Baditugu oraindik probasko. Pasai. Lehenengo fasean, eta puntu asko pilatuta. Batez behitza eskutuan, zenbat puntu pilatzen diren, norduen, Maira? Hartu leku aritz, mesedez. Eta erakustaldi emango dute seguru, ondarrotarrek. Ikusi zema puntu dauzen hemen, guazen denpora. Paso. Labanarekin, Moztu. eskuan, Ebasi. batuan, Eone. Ama. Bai, Joseba. Paso bestela, Pasa. paso. Ospitalean, Gaixoa. gorputzeko, Operazioa. froga, Segi. paso. Etxean, Lo. berriztean, Mudantzi. ondarrun, Fatxadi. asko, Obrak! Bai. Torri. Horrak! Ebakia, Joseba, eta Ebakia. eskanerra behor geratu da. Bai, lastima. Eta ze ari dira, etengabe? Bai, horretan. Ondarrun bai, Apa ondarru, Hoi, puntu! Josu eta Maialen, txarto kokatuta ez? Baina puntuak lortuta asko zobeto, norduen. Maialen, hartu leku mesedez. Eta hortxe, beharko dugu zeuen arteko lotura hori hitz eskutuan, guazaren denpora. Paso. Hotza, Beroa. Frantzian, Paris. aspaldi, Guillotina. historia, Errevoluzioa. euskeraz, Itzulpen gintza. paso. Eliza, Gurutzea. antzeko, Apaiza. paso. Galdera, Erantzuna. Bikain. mendian, Etontorra. txikizioa,
Zorri Maialen. Revoluzio edo iraultza. Bai. Iraultza hori falta egun eta gero azkena zutea. Endian, eragite baititu sekulako triskantzak. Beroa eta erantzuna bai. 40 puntu beraz. Ibon eta Iratxe. Eta orain puntuak bildu behar ditugu, egia markagailua parekatzen ditugu. Norduen. Ibon, hartu leku mesedez. Bortxe, banaka gakoak emon da. Ibonek pistak emon, Iratxeak asmatu. Guazten denpora. Etxea, Sukaldea. handia, Sala. klasikoa, Jangela. etxea, Mansioa. sinonimoa, Paso. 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 Obra, Agortan. zuzendaria, Ingenieroa. idazlea, Idazlea. Eskritorea, idazlea. antzekoa, Paso. Hitz asko esan ditugu. medikua, Medikua, gaixotasuna. ahokoa, Dentista. hitzak, Logopeda. Bai! Aupa, Ibon, zorri. Palazioak egin digu ies. Bai, palazioak. Baina golopeda, barkatu, logopeda ondo zen du. 20 puntu! Itz eskutu eta gero, adidano begiak zabaldu markagailuetara goa. 140 puntu. Arizak eta Jose bat. Isuak eta Maialenek 140 puntu. Ibon Iratxe 80. Ezer erabaki barik. Postura hartuta, ja, Bai. erantzuteko Listo, dana erantzuteko. Hau da gozea, Asko jokoan noski, triboren berbak eta joka daudenean, guztiok seriotzen dara. Hau paritz, sorteon, lehenengo taula, denpora. Martxoa. Martia. Iraila iparraldean. Agorrila. Martxoa. Martia. Iraila iparraldean. Buruila. Ekaina Gipuzkoan. Zezeila. Txue. Martxoa. Martia. Iraila iparraldean. Buruila. Ekaina Gipuzkoan. Garagarria. Otsaila Bizkaian. Neguila. Martxoa. Martia, Iraila iparraldean. Buruila, Ekaina Gipuzkoan. Garagarria, Otsaila Bizkaian. Agorrilla, Ibon. Martxoa. Martia. Zezeila Otsaila. Zezeila. Ibon oso erne, 10 puntu zuentzat. Hilabeteak. Badatoz, bi tablero osatu dugu. Usua izango da lehen erantzuten, adidanok, iarreboterik edo dauen. Venga, sorte honeskak, denpora. Maiatza, Bizkaian. Arramaiatza. Maiatza, Bizkaian. Agorra, Ibon. Maiatza, Bizkaian. Epaia. Maiatza, Bizkaian. Barantaila. Aritz. Maiatza, Bizkaian. Garilla. Maiatza, Bizkaian. Horrila. Ekaina, Zuberoan. Arramaiatza. Iraila. Barantaila. Uxue. Maiatza, Bizkaian. Horrila. Ekaina, Zuberoan. Arramaitza. Iraila. Epaia. Maiatza, Bizkaian. Horrilla, Ekaina, Zuberoan. Arramaiatza, Iraila. Agorra. Agorra. Eta probabelere gogorra, Illa, bukera asko. Ira, errebotean, Maialen, 20 puntu. Ibon eta Iratxe. Adi. Sorteon erantzuterakoan. Ibon, hilabeteak. Denpora. Azaroa, Bizkaian. Bagila. Azaroa, Bizkaian. Zemendia. Abuztua. Jorraia. Aritz. Azaroa, Bizkaian. Zemendia. Abuztua. Dagonilla. Ekaina, Bizkaian. Bagila. Apirila. Asmopila. Azaroa, Bizkaian. Zemendia. Abuztua. Dagonilla. Ekaina, Bizkaian. Bagila. Apirila. Jorraila.
Abendua. Asmopila. Azaroa Bizkaian. Antxe joan da. Abendua Lotazila. Gure, etxalo mutuak, kaso honetan, asmopila genuen guk ere, puntuak lortzeko, baina taula honetan ez da posible izan. Ringoren berbak eta gero, ian orduen bigarren fasera, 140 puntu, Ondarrun, 160 puntu Gazteizak hauden, Algortan, 80 puntu. Ibon eta Iratxe, Algortar, maitagarriak, oso, gaur iritsi, eta gaur bukatu. Zeitxura, Ibon? Bueno, bintzatu nina heldu eta ondo. Bai, ez da, aipatu dugu, kurrikulum oparoa duzuela biok ere, kurrikulumari gehituko diogu. Mi luzen izan ginen. Zenbat egunez, ez dago jarri, izan ginen, jarri eta kito, baina bozorrailu modura ere erabili dugu, ez da, Ibon, berriro errepikatuko dugu, zure estudioa. Sekula estudio. Sekula estudio kontratatu eta Iratxek berriz museo asko ditu, mundu amarrena. Eskerrik asko tertzia, bene? Zango dituzue? Izango ditut, bai. Hori data. Iban Iratxe, mila esker. Agur. Eta mi luzen aurrera, bigarren fasera pasa gara, baina lehian jarritu aurretik, ez txalo batzuk ere banatuko genituzke. Txaloak gaur, bide batez. Bilabonatik datozkigunak. Bueno, Bilabona eta Astea Zu, eta Zizurkil Goi eta B, eta Larraul, eta honekin listo, ezta? Beste ma falta da? Aduna? Alkiza? Bueno, nahiko da. Txalo asko. Txinara orain txaloak, badago bertan ilaski autoekoiztetxe bat, Gili izena du. Izen arantzatxua, ja izan daiteke. Gili bat erosi dut. Bueno, dena dela. Atera dute auto berri bat, modelo berri bat, eta modelo horri izena jarri diote Azkarra. Epa! Oso bitxia, Gili autoekoiztetxeak, txinatarra, jarri dio Azkarra autoari. Bitxia berezik kontutan hartuta, Ego Ameriketan, Latinoamerikan merkaturatu behar dutela autoa. Zona da kotxe bat entzat Azkarra izena. Bai, eta izango da oso Azkarra, espero dugu, bestela reklamazio horriak eta horre gongo dira Gilin eskuragai, baina oso bitxia eta honen berri eman digu Anderrek, Twitterreko erabiltzaile. Eba, txaloki benetan. Upa! Oso kotxe politz, ez? Bai. Horan kotxe handi bat. Guk altuak eskertzei dugu beti ere, belaunak sartzeko modukoak eta... Azkar bat. Azkarra? A ber, ze prezio Nahi baduzue Gili, bidali horietako bat eta hartuko dugu guztora. Bigarren fasera sailkatuta. Ondo? Aritz, Joseba, 6.000 eurotan edo badabilen, azkar bat erosteko moduan gabiltz, hemen sakuarekin. Hala balio badu, azkarra ere ez da izango. Ez dakigu, Uxime Maialen, bigarren fasera sailkatuta, ondo, neskak? Bai. Lanerako prest? Prest. Esto? Azken ba, Aritz eta Joseba zuekin, definizioak, denbora. Debekatuta egon arren, ura egitera bultzatzen gaituena. Bai, Aritz. Desio. Zer da? Desioa. Debekatuta dago, baina alere, ze sentitzen da? Tentazinoi, ontxoak eta perritxikoak oso gustuko dituen arloa. Onkologia. Ez motel. Jode. Pikologia. Pikologia. Mikologia. Emez, bai. Behar adinako balio ez duena erdipurdikoa. Azkarra. Hau gabe ezingo zara sartu hainbat ekitalditan. Zenbat egizute sartzeko? Zer? Ekitaldi batera sartzeko? Gonbidapena. Aritz, txilik, Energiarekin batera, mundu fisikoa osatzen duen elementua. Mendekua. Bai, galanta, bai. Materia, zen. Ibiliko da bera ebeskolan. Ez da esan, Tentazioa. Begira, agertu da azkenean. Tentazioa erorita, 30 puntu. No. Puntuak onatzi bigarren fasien o nada. Bai. Gero lapurtzeko aukeri daula. Egia. Orduen, ondo. Usue Maialen, itzultzaileak. Zuek klasera sartu eta lehenbiziko gauza, dozena bat definizio irakurri. Hombre, Entuta zaudete? Venga, ba. 10, asmatuko ditugu 10. Maika? Batzuk asmatuko ditugu. Apustu gogorra hori. Batzuk, venga, denbora. Usue. Zentzuz jokatzen duenak hortxe ditu oinak. Lurrean. Bai. Sokari egin behar zaiona. Tira. Gauza malgu baten aldeak bata bestearen gainean jarri. Tolestu. Urruneko herrialde batekoa, gure zibilizaziokoa ez dena.
Atzerrikoa ez. Bai, baina, nola esan da? Urrunekoa. Urrunekoa. Bat berria, uretzat. Ez. Urrunekoa ez. Exotikoa da. Begiaren aterpe den hile zerrenda. Bekaina. Bai. Ez dia egiten duen intsektuaren lantoki eta etxea. Erlauntza. Bikain. Norbait izendatzeko izen deituren ordez erabiltzen dena. Ez izena. Bai, etxean garbiketarako darabilgun konposatu kimikoa. Kimiko bat, etxean, garbitzeko. Lixiba, ez. Eta lixiua, ez? Ez. Azten da. On... Amoniakoa zen... Denbora. Bueno, ondo. Bekainak kontutxue kontrabatzutie. Gaur makillajen, bitu benetan, ari zegaz. Segulako, ikusiko bekainak. Korok depile hostez goitzik eta betik. Koro. Bigoti Bekainak, beti ere. Bigoti be bai. Betik eta beti. Bigoti be bai. Baita ere? Bai. Txalo bero bat, depilatzea. Du baina, gustatu zait, hau erabiltzea, bekainak depilatzera zazen urren esan, depilatu izkiazu begiaren aterpe hile zerrendak, mesedez. Ba, ni momentu honetan laukilo gitxe ugazna, orduen zuek eskatu. 6,60 jau pasuek! Pan bimbo, zarrateko. Eroglifikoak. Aritz, Joseba, danak asmatukuz. Lehenengoa, badator, denpora. Utziko didazu zure... Abai... Bai? Abai? Abaiko... Ia, ze taldea? Iaban. Abaiko... Ze taldea? Abanikoa. Bale, bale. Bai. Aba taldea. Aban i eta koala lakenduta koa abanikoa. Oso ondo. Ondo izo. Joseba bere lehenbiziko eroglifiko asmatu du. Txalo bero bat. Hau ospatu behartu aban kanta bat, egaz? Dancing Aban kantaren bat, jartzezu, zure repertorian? Gimi, gimi. Gimme, Baina hola... Oso ondo dau. Bai, ez dut ezagutzen. Madonari be gustatzen atzo. Bigarren eroglifiko bat, guazten denpara. Este man amore? Goia, eskuan... Bale, Eutxi goiari. aupa zuek. Oso ondo. Eskuan goia bat eusten eta eutxi goia etari. Bale. Hau, handia izena dut zenen eta esan zuten 10.000 bat euskaldunek edo. Denak txiokatu zuten, eutxi goiari! Hau, okurritu zait eta 10.000 dena batera. Baina oso ondo. Oso ondo. Oso katartiko izan zen. Bai, oso. Danontzat. Oso. Hirugarrena, denpora. Denda horretan saltzen dute? Kasko berriak. Ez da kasko berriak. Venga, zenbatu. Kasko, bai. Zenbatu. Amarnaka. Venga, Amarnaka berria. zer egin? Amarka berria. Marka berria. Bale. Amarka. Akenduta marka berria. Hau pasuek. Aritz ondo aritzen zela baina, orain Joseba ere elkartu zaio. animain ja. 3-80 puntu. Oso ondo. Oso ondo. Neskak, beste horren beste. Lagun egin behar gara eroglifikoena, Beharko. Bai, gaur da eguna. Usuro maialen, guazan, denpora. Hegaldi asko ateratzen dira. Dama... Ze ikusten da? Damaskotik. Bai? Bai? Zila bat, damasko, eta tik, tak. Damasko, tik. Bale. Hori, betorrekoa Oso ondo. jantzi gabe, usuek orain jantzi egin ditu. Serio. Eta orain... Ja, jarri gabere asmatu egingo. Kolore ultramoreak ikusiko dizkio eroglifikoari. Guazen, bigarrena. Ez hurbildu nire gana. Bai? Birusa... Bai? Birusa daukat. Ez. Birusa Birusa? Birusa duzu. Bai, bai! Bi zenbakia, irusa. Bi, irusa, dunaren erdia, duna, na ezken dun behar, birusa du, zuzu. Oso ondo? Bitik, bi. Zeirri berreder, holan. Aurpegian. Bai. Claro. Zoriontasuna dau. Zorioneku. Hirugarrena, denpora. Zer daura zuretzako? Zer da? Sei. Bai? Senidea. Zenidea. Sei, nolakue? Seibel... Ez? Seike. Se? Nolakoa?
Sexy. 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 Sexo. Sei mea. Sei mea, ikenduta semea. Ah, Vale, olako. Bueno, 6 hori mea da, usuarentzat 6 hori sexia da. Ze, 6, Norazoa, 6. Gero, afalduko dugu elkarrekin. 60 puntu. Bueno, mi luzeko eskua. Tomas, oraindik ez dugu sintoniari jaso. Bulegokoarekin ari naiz. Ondo. Bidal dezala, mesedez, mi luzeko esku. Baina zuk ideia badaukazu ja. Mi luzeko esku, atxeden hartu ezazu. Ondo. Eta orain ja, esku honetan dago zure ondarea zalantzari gabe. Haze, induslariak ditugun hemen. Aritz Joseba, lemizikoa zuentzako. Badakizu erronda ezberdin eta guztiok Hori da. jolastuko duzue eta erreboteak daude. Aritz Joseba, puntuak pilatzeko aukera. Harin askatuta be, oso ondo komodina eskuratu, puntuak galderek emate dituzte, zebuk ikusi, guazen. Lemiziko eskua esaldia, hause, eta enuntziatua, anai. Hori ez da enuntziatua, enuntziatua da. Julen Telleria, nerabezaroko arazo bat aitortzen. Julenek nerabezaroan izandako arazo baten aitortza hementxe. Az gaitezen lanean. Aritz Joseba, zein da Bizkaiko hondartzarik luzeena? Getxo edo bakio? Bakio. Xue Maialen, zuena errebotea, zenbat zubi ditu Bilbok? 15 edo 13? 15. Etxe bostik urrorainik ere. Bigarren erronda. Leonardoren Jokondak zein eskudu bestearen gainean, eskuina edo ezkerra? Eskuina. Zondo egina hor. Postiku Riberikok buelta emanda, bokala agertu da. Jarrai lanean. Nola izena du, bihotza uzkurtu eta odolez usten den mugimendoak. Diastolea edo sistolea? Eskerrea. Diastolea. Sistolea da. Xue Maialen. Non du bihotza situs inversus gaitza duen gizakiak? Ezkerrean, eskuinean? Eskuinean. Inversus, hori da. Beste bost, letra eta T, kasu honetan. Laugarren erronda. Xue Maialen. Gorbata hitzak Kroaziako armadako zaldunek lepoan zeramatzaten kolorezko zapiei egiten die referentzia. Egia, gezurra? Gezurra. Ba, egia da. Errebotea zuentzat, Aritz Joseba. Jertxe hitzak, jersei uarteko arrantzaleek zeramaten artilezko trikotari egiten dio referentzia. Egia edo gezurra? Gezurra. Ba, egia. Egia da. Jersei edo jersey edo... Xue Maialen, Pullover. zuena da, berriro eskua. Zein urteetan hasi zen Goen kale? 94an, 96an? 96an. Aritz Joseba, errebotea. Noiz, bukatu zen Goen kale, 2014, 2016. Maseian, ez? Hori bai. Goen kaleko fansutxuek asmatu dute, mutilek. Eta anaiari, nera bezaroan gertatutako zerbait. Hortxe ezkutuan daukagu, ere aitortza bat, saldi horretan. Artu diozue tankerik, bikote? Ondiokan ez. Aurrera ingo dugu eraz. Beste hiru. Zergatik da famatua Glastonbury barkatu herria, musika jaialdia, edo herriaren historiagatik. Glastonbury? Musika jaialdea. Eski? Oso famatua, Glastonburyko jaialdia. Bokala. Aurrera ingo dugu? Bai. Ez da askorik ikusten. Bakarra. Garai batean, zer egiten zuten San Mameseko langileek, atletikek, gola sartzen zuen aldiro, zuziria bota edo irrintzia bota? Garai batean, bai. Zuziri bat izango da, ez? Bai, horixe. Hombre, bai, ez? Bueno, asmatu duzu, Bilbon, bai. Julen Telleria nerabezaroko arazo bat aitortzen. Eta Aritz eta Joseba zerrote den asmatu nahian. Aurrera ingo dugu, bikote? Bai. Epa, zemat. Zein euskal hiriburutan finkatu ziren bikingoak mende bat baino gehiago, Ziruña edo Baiona? Baiona. Ziruña! Uxue Maialen, errebotea zuentzat. Zertan egin zuen lan, Pio Baroja idazleak, literaturara erabat eman aurretik. Irakaslea zen, medikua zen. Irakaslea. Medikua zen ba! Ikurra asko jokoan. Aritz Joseba, zein giza talderen historio eta kondairak entzun daitezke Baztango bozate auzoan? Agoteak, kauterak? Agoteak.
hori bai. Eta gertuko dena, bokal bat izango da. Hain zuzen ber. Anaiak izan zuen, arazo bat, nera bezaroan, asko izan zituen, ez broma. Arazo bat izan zuen, nabarmena, eta behin aitortu egin zuen publikoki, eta aitortza hortxe gordeta daukagu, naiz eta erdi agerian ere badagoen, Uxue eta Maialen ere hortxeari dira, duzketa lanetan murgilduta. Erronda bakarra, falta da, Aritz eta Joseba, saiatuko gara? Ez, beste bat. Azken erronda beraz. Bakarra. Erabiltzen ez dudan altzaria saltzen jarri nahi dut. Non jar dezaket? Wallapop, Amazon? Wallapopen. Wallapopen, bai. Eta honekin bai, L. ez daukagu beste letrarik askatzeko modurik. Ez dago errez, Juleni gertatutako zerbait. Nera bezaroan. Pista hona da hori. Nera bezaroan. Gertatu zitzaion. Gertatu zitzaion. Bai, ilaskik ezin du sinetxioan. Gertatu zitzaion hau. Surrealista xamarra kontua. Aritz Joseba. Saiatu behintzat, gaizki bada ere bota. Niri... Nor saiatuko da? Aritz? Edo Joseba? Bera. Aritz, guazen. Niri Bai. Zer? tragatzen, Bai? ahaztu, Bai? zitzaidan, Bai? Nera bezaroan? 14, Bai? Zer? 14? niri tragatzen, ahaztu zitzaidan, 14 urterekin. Bai, hori zen! Zuzen! Komo dinazen da? Eska trampi, Eta atera egin duzu, nola trampi? Ez Horrek asmatuta kexatu. Bai. Asmatutakoan ospatu, besterik Pasaba izango. baino. Julenik gertatu izaion. Gau batez, Joan gurasoen novelarata. Jaten eta... Listua, ezin zuen irentzi. Hori ondarrun bokaseki. Bokaseki! Bueno, honera zen kontrakoa. Hain ezea zeugan ja, listua jariatu, irentzi ezin da. Bai, Joan behar izan zuten medikuaren esan zion, bueno, hau gertatzen zaio, medikua flipatuta. Zenen eman zion pilulatxo bat. Ez zertarako ez, baina pilula ikustean, Julen lasaitu egin zen. Horrein, irezten du, nire anaia, beho ditzula, Julen, oso ondo. Gero, zuen gurasoek historiaren amaieran sorte handia izan dute. Bategaz da bestigaz. Amaieran, Bai bidego horra, Txalo bero bat, gurasoei, beste bat. Eta esango dute, bueno, eta orain ere ez zaitxa, dena dela. Uxue Maialen, zuek ere badukazu aukera, zuen esaldia, hauxe. Bueno, eta ze enuntziatu hemen ere. Jon Gotzon aldaparenari non ligatzen duen galdetuz gero, hauxe, erantzungo du. Ia ba. Uxue, Maialen, larruzko zein koloretako eserlekuetan esertzen dira Eusko Legebiltzarkideak osoko bilkuren aretoan. Gorria, berdea? Gorria. Berdea. Eta zenbat eserleku daude errebotea Aritz Joseba, Eusko Legebiltzarrean, 70, 75. 75. Bai. Bokalarekin hasiko gara. Eta zuena da eskua orain, Aritz Joseba. Noiz ospatzen da Frantziaren egun nazionala, uztailak 14, uztailak 24. 14an. Ja, denak Sanferminetan izaten dira. Eta bost ikurri beriar hoien atzean gureen letra eskutatzen da. Aurrera ingo dugu. Zein portu dago Mantxako kanalaren iparraldeko kostaldean? Dover edo Calais? Dover. Beste lau letra, T. Gure Jongik, Jon Gotzon aldaparenak, non ligatzen duen galdetuta, hauxe, erantzun zuen behin. Beste hiru piztu dira. Zein da Nobel sariak banatzen dituen institutuaren izena? Nobelinski edo Karolinska? Karolinska izamora, ez? Bai. Tankerarik hartzei gozue, bikote? Ligatze kontutan, itortza bat hemen. Momentuz ez. Aurrera ingo dugu eraz. Beste bi.
Zenbat entzunaldi ditu YouTubeen Mikel Urdangarinen bazkalosteko kafea abestiak? 92.000, 92.000. Claro, eta Mabi. Erdian nireak. Zeta. Argigarria hau. Bosgarren erronda. Osatu berritan gaude. Askatuko duzu bikote? Ondiokan ez. Ez. Seigarrena ba. Venga, azken hitzeko baten bat be piztu da. Zein kiroletan aritzen da Eukene Larrarte Tolosarra? Txirrindularitza edo atletismoa? Txirrindularitzan. Ai, Oh, bokala. Jon Gotzon aldaparen ari non ligatzen duen? Galdetuz gero? Hauxe erantzuten du. Guxu eta Maialen bezaldean ere oso erne. Zer irakurtzen da? Bai. Seigarren erronda zen hau. Beste 4 aurretik. Aritz Joseba, askatu nahi duzue? Hone? Ondiokan ez. Beste erronda bada. Zenbat urtez izan zen Azkuna Bilboko alkate? 11 edo 15? 15. Bai. I. Eta... Hitz batzuk argi eta garbi Bai. irakurtzen dira. Askatu nahi duzu, bikote? Bai. Nork askatuko du? No, neuk. Joseba, Bai. ozen eta argi, mesedez. Ezin daiteke esan non topatuko duzun botoi gorria. Zuzena da? Bai horixe! Oso do! Bigarren komodina betxauentzat. Haupa. Leku askotan, topatzen ditu jongi, botoi gorriak, noski. Bi komodin, zuenean, Aritz Joseba, 250 puntu, bi komodin. Izue Maialen, 150 puntu. Aldeak sokatiraren atarian, ia gertatzen den, bagoaz, sokatira dator. Usue Maialen, zeuekin hasiko gara. Guazen eskak, sortu den denpora. 6 aldeko dadoan zein da atera daitekeen zenbakirik txikienaren urrengoa. Bi. Bai. Aritz, Joseba, denpora. Zerk egiten zion beti ies Peter Pani? Sombri izan zen. Gerizpeak. Bai, itzalak. Usue Maialen, denpora. Zein elikagai mota da oloa? Zereal bat. Bai? Aritz, Joseba, denpora. Ipar Euskal Herriko zein hiri ezagutzen da Espartinen hiri bezala? Donibane loitzuna. Maule Lestarre da. Bigarrenaren atzetik iristen bazara, zein materialetako domina irabaziko duzu? Brontzezkoa. Vale? Usue Maialen, denpora. Zein koloretako txapela darama Super Mariok? Gorria. Osondo? Aritz, Joseba, denpora. Zenbat urtez egon zen preso Nelson Mandela? Komodina. 27 urtez. Bietako bat, erabili dugu, sondo. Usue Maialen, ez gabiltza gaizki. Eutxi da, puntu egin. Usue Maialen, denpora. Zein da trikuek garatuen daukaten zentzumena? Usaimena. Entzumena da. Zer dago eskua hitzaren erdian? K. Kaletra, osondo. Aritz, Joseba, denpora. Zein kiroletan aritzen da Erika Mugartegi Markinarra? Pilotan. Zesta puntan. Zein jatorri du Lego jolasak? Alemania. Danierra. Zein da Rio de Janeiro kondartzarik ezagunena? Komodina. Copacabana da. Vale. 37 puntu galdu baititugu. Eta bigarren komodina ere bai. Usue Maialen, ona da hori zuentzat, Aukerak berdin du dirata. Gozen. Usue Maialen, denpora. Nola du izena Jogi Hartzaren lagunik onenak? Bob. Ez, bubu. Nola deitzen da ansiedadea baretzen duen sendagaia? Ansiolitikoa. Bai. Aritz, Joseba, denpora. Beasaindik Tolosara modu azkarrenean iristeko zein errepide hartuko duzu? Gei... Azortzia. Abat, nola esango zenuke mesedez katalanez? Zizplau. Bai. Usue Maialen, denpora. Nongo hiriburua da Bukarest? Rumania. Bai? Aritz, Joseba, denpora. Zein urtetan ospatu zen Gerraosteko lehen bertsolari txapelketa nagusia? 1978. 60. Argentinan zer dator udazkenaren ondoren? Negua. Bai. Argi, Eta argi, Usue eta Maialen. Iritsi da udaberria, zuen markagailura aurre hartuta. 18 segundo.
Zuzen, aldela. Guazen eskak denpora. Gipuzkoako zein hiritan hasten da Behobia Donostia lasterketa? Donostin. Irunen, zein da hippiekin lotzen dugun furgoneta marka? California. Volkswagen. Zein da frontoi handietan berriena? Zubieta. Nafarroarena. Zein euskal emakume ekartzen zuen La Pasionaria? Ai! Dolores Ibarruri. Irundik abiatzen baita lasterketa. Donostiara iritsi. Eta gertu ginen aurre hartuta, baina denbora bukatu denerako. Aritzek eta Josebak 221 puntu. Usue, Maialen, 149. Ondo, Usue Maialen baiea lekutxo hartuta. Miluzen zemuz, Usue gaur? Oso ondo, oso ondo. Oso ondo, gustora zabiltzea? Bai, oso. Gustuekin be bai. Hauan eskak, urrengo Rekote. arte. Bueno, agur. Eta hainbeste final jokatu ondotik, ja bilagonan ere ikasi dute, oiua. Ru. Ondarru, ikusten, ondarru darra, Garitza Joseba finalean beste behin. Txaga zeuen burueri hau pastu. Hori da, baina ona oso ondo da, Zogator. Gure publiko guztia. Ondo dizuela. Esan behar nuen, aixe ez. Bi komodin zenituzten. Bai, ez du. Alarri, galere, Garitza Joseba, Fama, 231 Fama uneskak. punturekin, fama uneskak. Eta zuen zaku partikularra ere bai, 1014 euro pilatu dituzue. Hor pizza asko, Sicilin pizza asko. Ikusi, Oso ondo. Eta fatxade berriak eta bar. Eta zakua. Karua. Zaku ederra gaur jokoan, 6.600 eta 40 euro. Haupa. Zibiltzen zarete, ondarrun portutik, saltatuta itxosuen. Bai, bueno, ni portun eskala etxena. Aiba. Bai, eta gero uretara. Ondo. Ukaini, eta... Urarekin egingo dugu jolas. Ura, era askotara antzeman dezakegulako, itxasoan, lurralde izoztuetan, ibaietan. Gaurko ere muak, Aritz, Joseba Sorteon, hortxe ikusiko ditugu. Glaziarra, ur jauzia, aintzira. Aipatuko dizkizuedan izenak glaziarrak diren, ur jauziak diren, edo aintzirak diren, asmatu beharko duzuen. Venga. Prest? Bai. 1 segundo, denpora. Taku, zer da? Aintzira. Uppsala. Zer da? Glaziarra, ur jauzia, aintzira. Urjauzia. Baikal. Aintzira. Tal. Venga, glaziarra. Usut. Uzut, aberrixena... Usut urjauzia. Usut aintzira. Usut glaziarra ez. Usut glaziarra. Usut urjauzia. Usuturra. Usutur. Aintzira. Nes. Aintzira. Perito Moreno. Perito Moreno. 37 segundo. Aldaketarik. Perito Moreno. Egingo zenukete? Baikal, ez. Ez tirurak, ni idea. Jakingo bageunke, baina... Da zor lau, iru... Hiru argi, ondo, beste lau, usain jo bez. Eta, izenagatik edo? Ze hizkuntza izan daitekeen? Ja, zer egon horri daitekeen? biligabe, bai. Zala, 11 segundo, 10. Afrikan igual, usuz, Asian igual, Bai. tal, ipar, Ez que ez daki hau. parralde. Azken segundoak. Tempora. 6.640 euro. Miluzeko zakuan. Perito Morenorekin, hasiko gara. Perito Moreno, bai, glaziarra da. Bai. Oso ondo. Argentinan, hego-ekialdean kokatuta dagoena, Txileko mugatik oso hurbil, Perito Moreno. Nes. Lakua. Aintzira. Zuzena da? Eskozian, lur garaietan, Highlandsetan, oso famatu da bertako Nesi? mustroagatik. Bertan dagoen esan behar nuen, baina ez dakigu. Nik esango nuke. Egongo da. Egongo da.
Baikal. Aritz, azkar, jarri duzu. Baikal bai. Bai, hau belarrire txasko. Lago Baikal, aintzira da? Zira. Errusian dago, Siberia hegoaldean, 86an UNESCOk gizateriaren ondare izendatu zuen laku hau. Urjauzia dela diogu uzut. Uzut, urjauzia. Bai? Maroko erdialdean daude, herrialdeko urjauzirik garaienak dira. Trukakia. Taku, Uppsala, tal. Gero behieko dugu, trukakia? Ez, venga. Ez dugu erabileko trukakirik. Ez. Uppsala gora eta bera ibili gara? Zalantzak? Hoxe gau bazen kamisatekotan. Aldatzekotan nora? Bueno, honesto demazu. Aintzira, baina Baina, ja ez que ez izenbat dakit hau. emazu aldatu, ez? Baina ez dakit hau. Ondo txarto. Uppsala, urjauzia dela diogu. Zuzena da? Benito Morenorekin batera, eta leku gertukoan, glaziarra, taku bebai eta tal, aintzira. Aritz eta Joseba, ez da gaur urjauzitik takurik erori, baina 1014 euro bai, Segi horretan urrengo miluzein zuen zain. Bikain, gure mutilek 6. saioa eurentzat, eta zuentzat urrengorako gonbidapena egin bai. Zabon zaino!